Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur antzerkiaren nazioarteko eguna da. Antzerkiaren nazioarteko institutuak ITIek sortu zuen 1961 urtean. Bere helburu nagusia antzerkiak mundu mailan kulturarentzat irudikatzen duena ezagutaraztea da. Egun horretan mundu osoan egiten dira eszenarekin lotutako ekitaldiak. Garrantzitsuenetako bat nazioarteko mezua da. International Theatre Institute gonbidatuta mundu mailako pertsona baten aldetik. Hauten Theodor Zertzolokus. 2025ko mezua antzerkiaren erresilentzian zentratzen da. Aro digitaleko erronken eta azken urtetako osasun krisiaren ondoren. Antzerkigunak zaintzeko, ahotsen aniztasuna bermatzeko eta sorkuntza artistikoan belaunaldi berrien parte hartzea sustatzeko beharra nabarmentzen da. Jarrai ezagun antzoke bisitatzen. Atziatik beldurtu nau, aurrera atera behar, begirada okerrenak, zulatzen nauten oienak, zertan ote daude denak, irribarreak airean, Antzerkitik holtzara eta holtzatik musikara. Gaurko egunari begira jarrita izen bat nabarmendu genezake beste guztien gainetik. 1927ko martxoaren 27an jaio zen Lourdes Iriondo, kantari eta idazlea. Txikitatik izan zuen musikarekiko zaletasuna. Urnietako txistulari taldean ibili zen, eta Donostiako akademia batean 7 urte saritu zen opera eta kantu ikasten. Jendaurreko lehen emanaldia 1964an egin zuen, Andoainen ikastolaren alde egin zen kantaldi batean. Hurrengo urtean 40 kantaldi inguru eskaini zituen, eta 1977an berriz 170 inguru. Sekulako arrakasta izan zuen. Garai hartan sortu zuten Estok Amairu eta Lourdes bertako kide izan zen hasieratik Xabier Lete bezala. Bi abeslariak 1978ko urrian ezkondu ziren. Basati beltzean negar egiten dezu alea txetzean ni ere triste nabil zuta zoroitzean negar egiten dezu alea txetzean Biak aritu ziren gaurko egunez ospatutako 24 orduak euskaraz ekimenean. 1996ko martxoaren 27an larunbat batez gauerdetik gauerdira euskaraz emititu zuten Loiolako, Donostiako, Iruñeko eta Bilboko herri irratiek. Elkarrizketak, mainguruak, kronikak, egitarau potoloa izan zuen ekimenak. Euskalduntze alfabetatzea, poesia, folklorea, komunikabideak, ekonomia, ikerketa, margolariak, eskulturgiak, antzerkia, novela, bertsolaritza eta beste hainbat alor landu zituzten. Pentsa, Euskaltzaindiaren bilera eman zuten zuzenean eta bilera hartako esaldi bat ekarri nahi izan dugu gurera. Irratiak baditu bere muga eta uleziak, entzun egiten da, ez ikus. Hala ere, belarriak gizonarengan badu indarrerek hemen, eta askotan ikusten ez dena, ikus ez daitekeena irratiak etxera daramazu. Hitzak belarriz ezartzen dizkigu. Horrek garrantzia handia duela nabari da zalantzarik gabe. FM-ak alarrak erratien sexoaz Misiako eteatzu positorio en forma dute
Belaunaldiari amaiera emateko Donostiako Anoetako Belodromoan une hartako euskal kantaren abeslari eta talde garrantzitsuenek kontzertu erraldoi egin zuten. Ian Michel Bedagaxagar, Benito Lertxundi, Xabier Lete, Lourdes Iriondo Bera, Peio Hospital, Pancho Acarrere, Mikel Laboa, Gorka Kenner, Ibai Rekondo, Gonzal Mendibil, Lupe Artzanaiak. Belodromoa, jendez gainezka zegoen, bai, eraikinaren barruan eta baita kanpoan ere. Jose Mari Iriondo kazetariak onela deskratu zuen eguna, ahotsak.eus ekimenerako. Lehenengo hor idea hori gehiena landu zuena Jose Ramon Beloki izan zen. Jose Ramon Beloki izan zen horren aita nagusia. Eta zan, alegia, euskera utzian emititu zitekeela demostratu nahia. Eta jakina, egun hartan egintzan programazioa euskera utzian ez dago egiterik urte osoan. Baina egin genuen egintzan alegin handi bat. Eta horren inguruan daude 1000 anedota. Esate bateko 24 ordu euskaraz egin zian, 24 orduetatik erderaz egin zan bakarra. Diario Hablado de Radio Nacional, ordu bitartako, eta Diario Hablado de Radio Nacional 10 eta bi elkarrizketa, Julio Caro Baroja ekin indakoa, eta Oteiza ekin indakoa. Horiek gaztelera dotorien egin zian horiek. Gaineako dena euskaraz egin zan. Eta hori jaialdi eder batekin amaitu zen, jaialdia, pentsatu Belodromoan, Anoetako Belodromoan, kanpoan jende gehiago gelditu zen, barruan zegoen baino, asko zen. Eta kanpoko jendearen tartien beste zeuden grisak, sartzeko amorratzen, eta barrun, eta jaialdi hori grabazioa oso jaialdi eharra da, jendearen berotasuna antzematen da. Eta goatzen naiz, hor, ni emisoran gelditu nintzen, ezeak koordinatzen, eta bukaera, gaueko 12 bukaera nik emanion saioari, ez nuen juteik izan zehara, Belodromoa, baina grabazio dauka, eta grabazioarekin nahiko eta keo entzuten. Iriondo izan zen egunaren sustatzailetako bat, Jose Mario Termin, Jose Ramon Beloki, Carmelo Otaegi, Txaro Arteaga eta Iñaki Zubizarretarekin batera besteak beste. Eta Jose Luis Zumetak sinatu zuen 24 orduak euskarazen kartela. Sekulako eguna izan zen euskal hedabidentzat. Guk ez dugu 24 orduko emisioa egingo, baina hementxe egongo gara hurrengo 2 orduetan zuekin kafea hartzeko. 24 ordu ez, mesedez. Euskal Herrian jarretuko dugu. Gaurko egunez, 1944ko martxoaren 27an, Angelo eta Miarritze bomba hartu zituzten hegazkin estatu batuarrek. Bomban xedea nazien kontrolpeko azpiegiturak eta batez ere Parmako aireportua suntsitza ziren. 150 zibil zituzten ordea, 250 zauritu eta 375 etxez txuntxitu. 1940ko ekainaz geroztik, Ipar Euskal Herria bitan zatituta geratu zen. Donibane Garazitik gora nazien menpeko lurraldea zen, eta bekoa bixiko erregimen kolaborazionista frantziarraren mentekoa. 1942ko azaroan, Alemaniak Frantziako estatu osoa okupatu zuen. Bibegi izpitzu, irriparrezti bat, izan dira nere galtzaile. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Eta azkenik gaurko egunez 1971 Boluetako krimena izan zen. Javier Batarrita Lexpuru hil zuen Espainiako Guardia Zibilak errepideko kontrol batean. Etako kidea zelakoan nahastuta buruan tiroa eman eta ondoren beste 58 tiroz josi zuten. Auto berean zijoan Martin Ballesteros larri zauritu zen ere. Garaiko agintari fasistek zoritxarreko istripu izendatu zuten gertakaria eta ez zuten inor zigortu. Boluetako krimen gisa bataiatuta geratu da, agenda askoren oroimenean dago gaur egun. Nori egiten dio kalteri, Aritzaren memoria, mendira eraman zaitu, negar zoriak gaurkoan ez du
topatu behar txoriak. Ardaska berri bati begira, lur biluzira erori dira, zure negar malko biak. Esan dugu, ez dugula 24 orduko emisioa egingo, baina gaurko saioa bete-beteta dugu, eta aurkeztu beharko ditugu gaurko gonbidatuak. Bai, hori da. Gaur, Euleko Leire Aiertzaguena, gure kolaboratzaile influencerra dator gurera, jostun ez hitz egitera. Kulturaren Euskal Behatokiak Euskal Herriko Musika Bulego elkartearekin atera berri duen musikaren egoerari buruzko txostenaz ere ariko gara. Martxan jarraitzen duen ahozago jaialdiko protagonistetako bat ere hemen izango dugu antzerkiaren nazioarteko egunean, Eba Andujar, bueno, bi protagonista, Eba eta Mai Gorestiaga, noski. Eta azkenik Arkakusok Euskal Telesailaren sailkapena egingo diguela esan digu. Bueno, ikusiko a ber zer egin nahi duen. Baina bai entzuleen martxoak 27 ditu, eta gaur, osteguna da, ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, Eiren Maio Manterola, egunon? Egunon, aspaldiko. Zer modu zaude? Earki. Ongi etorri idatzi dute txatean, ongi etorri Eire. Bai. Eta zuekin Mai Gorostiaga pozo egun, no? Koreografia astuta, azken astetan etorri eta nastuin naiz, ai ama. Eta konturatu dira txatean, Mai, gaizki atera zaizu, konturatu dira. Urrengorako ensaiatuko gehiago. Egunon. Tira, eta nigo jori ez iza arandian hau egunan guztioi. Esan bezala ongitorri guzti bigarren kafearean 950 garren saioa da, 50 saio bakarri falta zaizkigu 1000 garren saiorako, eta asteartean Donostian izan ginen musikariaren 1000 garren saioa ospatzen, sekulako festa antolatu zuten, eta urduritzen hasi gara. Bai. Eire Mai ezin izan zenuten joan, baina... Penakin, inbidiakin, bai. Ikusi eta argazki batzuk eta zeatal, eta enbidia gehiago. Orain pixkat presioa daukagu, Bai, saltu gau da, Nola gainditu listo. Karo, zer egin behar dugu guk, 1000 garren saio ospatzeko, 500 garrena egin genuenean, nahiko festa duina egin genuen, eta orain, naizeko lagunek horrelako zerbait espero dute. Bai, hola izan berko, Erronka politaz. Bai, hola. Taburua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Eta gaur egin nahi genuenaren zerrendan badago maite dutak elkarbanatzea, eta Eire azkeneko egunetan ez da irratira etorri, horrek esan nahi du ziur pilatuta dauzkala maite dutak, eta ez zaiola bat ere kostako zerbait kontatzea. Bat ere, beti oso presauta maite duta. Bueno, nire maite duta gaur musikakin izangoa. Nire beteko txapa soltaukoet, talde badakatela, eta nire lagunkonak indala, eta azken aldian, pixka blokeauta bezala egon naizela zentzu hortan, eta azken aste buru hontan geldu gara musika iteko, edo bintzat proiektua zitzaiteko nondikat norakuak eta zehazteko, gogoak haulako zerbait berria iteko,
baina, bueno, gauza asko gertatu dira hasi gineanetikan, eta oso zaila izan dela horian kudeatzea, blokeo bastante ondia hor, edo sorkuntzaletikan, ez dolako jakin guain zein, eta, bueno, asteburu hontan sentu dut korapio handi bat askatu dela, eta gogo handianekan korapio hori askatzeko, eta hori izateala gauza bat beste bilatzen aizean eta ez dela etortzen, eta bilatzeaz uste zunean etortzen zaizula, hola sentituet izan dela, eta aste hontan batean dana bat etorri zait eta aste osua idatzi pasaet, eta bernun hori, eta keston korapioa askatzea izan da, eta bueno, oso pozik nahola zentzu hortan, behar bat zala, eta bueno, ber, gauzak iten aste egan, ja? Zen helburua, kantuen bidez ulertu, gure munduak gulertzen ez, gintuenean, etorkizuna. Eta Maigorostiaga Pozo, zuk ere edukiko duzu zakuan maite duten bat? Baina, bueno, potola bat botakoet, gaur goi martxoak 27, prestatu hau neukan, goi nazioarteko antzerkiaren eguna, eta Teodoros Terzopolosen mezua, eta baino bakizue gauza txikik gustatzen zaizkit, eta justo atzo atxalden ja zabaldu zuten Pabellon 6eko antzerkiarina jardunaldien egitaraua. Eta maite dut Pabellon 6en egiten diren ekintza guztik, eta zelan egiten dutean, gora antzerki txiki, xumea, trampolinak, 16 pieza aukeratua izan dira, segurazki askoz gehiago jaso zituzten eta horren artean erabaki behar dira, 16 dira aurtengo programan barrun egon behar direla, eta ez dakit oso polita iruditzen zaite pieza motzak, bai hasiberrientzako, bai eskarmentuko aktorentzako, gora antzerkia eta maite zaituztet, Pabellon 6. Eta gure influentzerra dagoeneko iritsi da gure estudiora, beraz, berari ere galdetu beharko diogu ea zer egiten duen, egunon, Leire? Egunon, baninator super simple batekin, maite dut udan arropa gutxirekin ibiltzea. Eta daukat kriston gogoa. Eta beharra, eta kentzeko xira, txaketa, sudadera, jertxea. Eta hori artillesko gauzak sortzen ditugula, baina daukat gogoa hori artilla armairuan, eta kotoia, eta tela freskoak, eta arkondarak, eta behar dut, bai, eta aterkia utzi etxean, gorrotu duan gauza bada, eta aztu hotzaz eta hortaz, bai. Uste dut, asko direla, zu bezala pentsatzen dutenak, eta desiatzen ari direnak, ea iristen den udara eta kapak kentzea. Baina, egongo da baten bat baita ere, eta hemendik besarkada bat pertsona hoiei, neguan, erosoago sentitzen direla, gorputza gutxiago erakusten dutelako. Eta beste batzuk egongo dira pentsatuz, bida, egura ditxarra egiten badu, gian aitzakia gehiago kapak eta gorputza gian izkutatzeko. Beraz, hori pentsatzen ari bazara, bat zure gorputzarekin ezago arazorik, zure gorputza zoragarria da, dan bezalakoa, eta bi, ulertzen zaitugu ala ere, eta hemendik besarka da bat. Bai. Ze jatorra gehan, Nik maite duta kontatu behar dizuet. Badakizue, zer maite duen? A ber. Duela, ez dakit, duela 6 hilabete, jatetxe batean, erreserba egin nuen. Eta gaur noa. Duela 6 hilabete. Ez da edozi jatetxe izango. Ez. Gaina, bakizu ze gertatu den, erreserba egin nuenetik, iritsi den arte eguna, Michelin izar bat jaso duela jatetxeak. Eta orduan, nik reservatu nuenean, etzeukan, eta orain badauka, eta claro, segurako bilakaera, 6 hilabete hauetan, eta gaur noa, eta bi gauza maite ditut, batetik, azkenean, ez naizela inoiz egon bertan, ama jatetxeaz ari naiz, enaiz inoiz egon bertan, eta orduan, desiatzen nago, probatu nahi dut, Jabik eta Gorkak eta lagunek zer prestatuko diguten, eta bi, kontua da, ni banoala oparitu zidatelako 2 pertsonentzako menua eta dastaketa ara joateko.
sei hilabete hauetan, batetik ama jatetxeak Michelin izar bat irabazi du, eta nik mutilagun bat galdu dut. Orduan, gauzak, puskaro, ez 6 hilabetetan gauza asko gertatu daitezke. Eta orduan, hasiera batean pentsatu nuen, begira, badakizu dolua eta nola izaten den, eta harremanak amaitzen direnean, pentsatu nuen, eta orain, norekin joango naiz jatetxera? Claro, 2 pertsonantzako janaria. Ni libre nao, Egia da, nire lehenengo pentsamendua izan zela, gau bikotarekin egiteko plan bada. Eta gero pentsatu nuen, aizu, zergatik, egia da, 2 pertsonantzako, jatetxea hola politia da, intimoa, giro erromantikoa izan dezake, eta orduan, zuk pentsatu ezakezu, 2 pertsonentzako oparitzen badizute ara joateko, zure bikotarekin joateko da. Ez, nire lagun batekin noa, eta beste gauza bat gertatu da. Nire lagunaren beste lagun bat inbidiaz geratu dela, eta esan digula ea batu daitekeen, eta orduan azkenean 3 goaz, nola opari batzen eta 2 pertsonantzako menua ordainduta dagoen, 3 onarten 3. ordainduko dugu, eta azkenean, 3 lagun, 3 emakume puska, joango gara bazkaltzera, eta horixe kontatu nahi nizuen, ez da, horrelako planak ez dira bakarrik bikotekin egiteko modukoak. Ezke biet. Honein! Gehien bat. Baina, joan aurretik irratxa egin behar dugu, Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Larun batak kazetari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Enborretan dago, bizitza, aizkorak ezain zorrotz, gabiltza. Esan bezala, hementxe dugu gurekin gure influencerra, gure Leire Aiertzagona, Eule proiektuko burua? Bueno, bi buru ditu Eule. Hori da. Nire amak esatu ni jefa naizela. Bale, orduan, bale. Jefa naizela. Bale, jefa, oso ondo, ados. Hementxe daukagu Eule proiektuko burua, Leire hemen dago, badakizu gure kolaboratzailea dela, eta azkeneko zetorri zenean, ez genion utzi hitz egiten. Hasi ginen galderak egiten, hasi ginen inauteri eta zizketan gure tolosartasunak mai hau inbaditu zuen, eta ez genuen utzi tartetxorik gure jurretako ez hain inauterizale batentzat. Eta orduan, gaur behintzat, tarte egingo diogu, eta gaur Leirek konta ezala aurrekoan, kontatzen utzi ez geniona. Hori da, gaina jostu batekin netorren, orduan hasi ginen josi, eta hortik pasa ginen josi, baina ez josi osagarriak Maider egiten duen bezala, baizik eta josi, mozorroa, josi txilaba, josi balkoiko paingarria, eta bar. Orduan ni gaur Maiderri buruz hitz egitera dator. Eta Maider da luma.eus proiektuan atzean dagoen sortzailea. Jostuna dela esan dezakegu, baina jostuna baino gehiago nik uste sortzailea, luma ez darako josi eta osagarriak besterik gabe sortzean duen proiektu bat, baizik eta haratago doan proiektua. Eta nik uste hitzak berak esaten duela pixkat, ez, luma hori nola mugarik gabeko proiektua den, eta egan egin nahi duela alde batetik bestera, munduan zehar, eta hortik datorrela. Azkenean Maiderrek, eta bere bikoteak baita, Maxek, egiten dituzte osagarriak bogolan oialekin. Maliko oial batzuk, Maliko bertako jendeak bustinarekin margotzen o tindatzen dituen oiala dira, bogolan hitzak berak hori esan nahi du zehazki gainera, bustinez marrastutako oialak direla, eta orduan beraiek han marrasten dituzte, tindatzen dituzte esango du oial hoiek, eta ekartzen dituzte onera, eta hemen josten dituzte, eta beste material jasangarri batzuekin elkartu, eta sortzen dituzte motxilak, nezeserak, poltsak, eta bestelako hainbat eta hainbat osagarri. Bereziak, bakarrak, eta inun ezin dienak aurkitu
bai. Hemen badago elementu bat, lehenengo egunetik zurekin aipatu duguna, horrelako marka bat edukitzea, edo horrelako proiektu bat edukitzea badoala osagarriak sortzeaz aratago. Eta hemen badagoela unibertso oso bat inguratzen duena, eta badagoela proiektu bat, eta, klaro, hemen hainbat elementu daude, hemen osagarriak, motxilak, nezesarrak egiten ditu, baina hemen badago jasangarritasunaren aldeko eta Afrikako artisauen aldeko apustu bat. Hori da, bai, eta da, kultura artekotasun bat biltzea osagarri propio baten, gaina nik orain arte enekien, baina estampatu bakoitzean, antza, Maliko, inguru hortako mezuak eta, azkenan oial estampatu bakoitzak mezuren bat edo esan nahi badauka gordeta atzetik bertako jatorrizko sortzaile edo artisauek bere momentuan sortutakoa, ez? Eta orduan badauka nola baiteko lotura, bai ez da bakarrik oiala tindatzen dut eta punto, baizik eta oialean gainera mezu bat dator edo mezu transmisio bat dator, eta orduan hori ez, dena biltzen da osagarri baten, ez dela besterik gabe tela bat hartu eta josteko makinan jarri eta listo, ez? Bai, eta gainera, justo Maider eta Maxek, bikotea baita ez dela bi itxuri hemengoak eta ekartze ditugu Afrikatiko oialak eta ez. Hori ere gertatzen da. Bai, hori ere gertatzen da. Eta segun nola dagoen proiektua eraikita, noski oso ondo dagoela, baina justo hau, eske, da, benetan berezia, gainera hori ez, elkartzen dira bi kultura ezberdin, bikote baten, proiektu berdin baten, eta badauka hori, nik esatu dutera beti proiektu bat ikusten dutenan, badaukala txispa hori berezia dela, eta inun ez duzula berea bezalako proiektu bat aurkituko. Noski gainera, guk Maider duela urte batzuk ezagutu genuen eta proiektuaz hitz egin zegoen, eta orduan aukerrez banago Max Malikoa da. Max Senegalekoa. Senegalekoa da, bale. Senegalekoa, uste. Bale. Bai, hori da. Oker nabil orduan, baina, ezagutzen duela... Hori da, bai. Bertako artisautza, bertako... Bai, hori da. Bai, eta justo esan dudan arira gainera, beraien nahi izan dute jendeari transmititu, beraien osagarriekin eta baina baita jendeak bere propioa sortzeko jardunaldi batzuk ireki dituzte duela gutxi. Biziluma izena jarri diote ikastaro baino, berak esaten dudala esperientzia bat, edo nola baiteko, ez dakit nola jartzezun zehazki, uste zela jarduera irekiak, edo olako zerbait, ez dela ikastaro bat bakarrik. Ez, eta adibidez, Bogolan oialekin, esan dugun bezala, oial bakoitzak, estampatu bakoitzak mezu transmisioa daukala, orduan, jardunaldi horretara jun, eta telak ikusi, eta pixkat, zuk transmititu nahi dezun horrekin, oialak elkartu eta tapiz bat iteko jardunaldia izango litzake. Orduan, pixkat, hori ezagutu, oialak ikusi, ikutu, josi baita, baina hori ez, pixkat, zure tapiz hori, etxean eskeitzeko jardunaldi berezi batzuk dira, eta de hecho, apirilak 12an daukazue aukera. Begiratu berko dugu, ea libre gauden, ari nintzen pentsatzen, ze polita den, ikastaro bat sortzea eta erakustea teknika hauek, eta erakustea larrua eskuz nola josi edo horrelakoak... Hori da, eta hori baita badaukala. Eske bi jardunaldi dauka bizilumaren barruan. Azkenan biziluma, guk, Maiderrek egiten dutena eta azkenan da, Bogolan oiala josten dituzte, baina gero marrokeneria, esaten dana, ez? Larrua lantzen dute baita, azkenan osagarri ezberdinek larrua daukatelako baita, eta nahi dute larruaren transmisio hori baita edo nola lantzen dan hori erakutsi. Orduan, dauzkate jardunaldi ireki batzu, gainera uste dut martxotik kainera edo diala, azkenan zure proiektu propioa garatzeko larruakin osagarri bat sortzeko. Eta noiz behinka ustez juten dela, larun batetan, eta hola, ez dela behin noa eta egiten dut, baizik eta apurka-apurkan ere proiektu hori osatzen noa, eta ikasi nola mosten dan larrua, nola lotzen da, nola josten da, ez dalako teknika bat besterik gabe hartu eta, hori ikasteko baita badaukate, beste jardunaldi hau. Orduan, biak batera. Oso plan aproposa, pentsatzen ari nintzen, oso eskuzabala, beraien partetik baita ere, ze
egin zezaketen ez barkatu guk teknika hau guk ezagutzen dugu, guk egiten ditugu osagarri hauek, eta zuk nahi balin baduzu onako zerbait, nire produktuak erosi barko dituzu, eta listo. Eta hori egin beharrean, erakutsi nahi digute zer den, zer dagoen atzean, nola guk eren sortu dezakegu beraien tailerretan horrelako osagarriren bat, hori... Bai, eta hori da, aurreko saiotan baita ekarri izan dituten jardunaldi berezi horiek daukatena, ez? Ez tala sortzaile bat besterik gabe esaten dizuna, ez nik sortzen dutena, nirea da eta ni isiltzen naiz eta niretzako gordetzen dut, baizik eta pixkat mundura zabaldu aukera hori, ez? Ezagutzeko gure tela gertutik, gure proiektua gertutik, gainera bertara junezkero, bere osagarriak baita gertutik ikusteko aukera daukagu, edo Maiderekin hitzein eta nahiko nuke motxila hau Maider, baina eske nahi tela hau, ze Maider bindu naiz, eta baki transmititzen dula tela honek hau, eta nahi du nire osagarria hola. Eta Maiderrek, de hecho, lan iten du horrela baita. Ez da bakarrik azoketan mugitzen, enkarguz ere egin izan du, ez? Eta bada aukera bat, gertutik ezagutzeko guzti hori, eta zurea propioa den hori eskuratzeko baita Maiderrek sortuta, baina zure kutxuakin. Arrazoiak ez zaizkigu falta, apirilaren 12an izena eman eta ara joteko, baina norbait oraindik ez badugu konbentzitu, beste detaile bat esan behar dizuet. Gosariarekin hasten dira. Hori da, egia da. Gainera gosari senegaldarra. Bueno. Bai, izazkenen Maider eta Maxek egian bizi dira. Egian dago beraien tailerra, eta egian daukate baita komunitate bat eta lagun asko diana Senegaleko eta Afrikako toki ezberdinetakok. Orduan, tailerra hasten da Senegaleko gosari eder batekin. Orduan, aitzakia, perfektua. Perfektua da. Gosariarekin, hemen ari gara ikusten beraien webgunean eta Instagramean, hasteko gosari goxo egingo dugu gure aizpa mamiren eskutik. Antzinako bogolan teknika eta bere sanaia sakona ezagutzen ditugun bitartean. Ondoren, interpretazio ariketa bat egingo dugu, oial horien simboloak arakatuz eta transmititzen digutenari buruz hausnartuz, eta gure historio pertsonalari forma emango diogu, oialak libreki aukeratuz eta kombinatuz. Adierazi nahi duguna edo inspiratzen gaitu dena horietan proiektatuz. Hau da sormena izateaz gain, terapiare bada pixka bat, Eske gainera, niretzazan, hori jardunaldia, ikastaroa ezait iruditzen danik da jardunaldi bat eta berezia. Ez da, aurrekotan aipatzen ganuna igual ceramika, ez? Izan daitekela terapia baita jutea ceramika eta bat hartzea ceramika iteko. Baina esan pixkat hori, ez? Mesua, transmisioa, oialetan ikustea, zu nola identifikatzen zaren, hori pixkat, ez dakit, beste mundu bateko jardunaldi berezi bat zala. Sormenetik ara eta ogoko bat. Ze ederra, ni begiratuko da libre nagon izena emateko, egia da gero beste tailerra larruarena, ez dudala hain, ez naizela usartzen, ze ikusi ditut, noiz behinka agertzen zaizkit Instagramen bideoak eta iruditzen zait komplikatu da, larrua komplikatu da ez da leire. Bueno, nik uste hartuta, teknika hartuta eta horretarako da hau, teknika ikasteko eta pixkat hartzeko, eta nik uste behin hartuta egia da larrua daukala esku lan asko. Ez da josteko makinan jarri eta josi, baizik eta larrua eskuz banan josi beharreko materiala da, eta hori daukate baita Maiderren karterak eta larrua daukatela desente, hori daukate ez, banan eskuz josi behar dian osagarria direla, eta hori baita badauka larruak. Baina nik uste badela aukera bat ikasteko nola egiten da, gainera, Maiderrekin, konpainia zinobeakin, eta badala aukera bat. Igual beldur hori edo kutsu hori esatuz, larrua ez da nirea, edo zaila, ez? Hori kentzeko eta esateko, larrua nirea, eta nik badakit. Zuk zenbat ikastaro egin nahiko zenituzke? Denak. Hemen gertatzen zaigu, ostiraletan Oiana Maritoren aktorea etortzen da, eta arduan gonbidatuak ekartzen ditugu, arte eszenikoen munduan ibiltzen direnak, eta joaten dira aipatzen. Begira, torren asteburuan egin behar dut, oialak zintzilikatuta dantza ikastaro bat, eta beste batek esaten du, gu klaun ikastaro bat egiten ari gara, beste batek dio, gu klakea probatzeko, Donostian antolatu dute, ez dakize jardunaldi. Eta Oianak denak apuntatzen ditu agendan, esaten du, apuntatu ingo, eta izena emango dut, eta behin galdetu genioen, Oiana, baina denbora bauzu denetara joateko eta, gero ez, baina, haizu,
ondo dago jakitea aukerak dauzkagula eta aukeratzea eta zure buruari ere tarte hori eskaintzea. Bai, opari badala. Zure buruari gaur eguneko gizarte honetan eta abiadura hauetan bizi garen hauetan, opari badala zure buruari eskaintzea goiz hori, zuretzako, sortzeko eta behar dugula. Pixkat, gure erlojutik irten eta behar dugula sortzeko momentu hori eukitza. Bai. Eta gero balio dula asko, nik deskurritu dut autoestimarako ere balio duela, ez agian osagarriak sortzen, baina bai etxean, zuk pentsatzen duzunean ez zarela gai izango kortinak zintzilikatu eta barra jarri eta edo lanparak eta edo mueble bat montatu eta montatzen duzu, eta gero ikusten duzunean, egunero, ja etxean daukazu, niri ematen dit horrelako subidoia edo esango genuelak, hala, nik egin nuen, eta ederragoa iruditzen zait. Are ederragoa, nereskoekin sortutakoa delako. Eraz, hala, proposamena gure entzule guztientzat, izena emateko, luma.eus webgunean, edo beraien Instagram kontuan ere igotzen dituzte argazkiak eta ikusten dut nahiko aktibo daudela. Beraz, harremanetan jartzeko arakatu beraien webgune, arakatu beraien Instagrama eta aizu entzule, joaten balin bazara, gero kontatu. Kontatu zer moz, guri interesatze zaigula. Leire, jertzagoen, eskerrik asko gurera etortzagatik. Zer, zuei hemen jasotzar. Urrengo batean egongo gara, beste proiekturen bat. Seguru, eta beste jardunaldi kastaro. Agenda, kalendarioa egutegia jarriko dugu hemen, eta joango gara ikusten non eman izena. Eskerrik asko. Berdina gingo nuke mi aldiz entzun ondo, limoi ondo, entzun ondo, limoi ondo, ta galdetuko bagenion ore baiti, zergatik zinen zuta zergatik ni, zertarako oraina eta bitxi, batera maituko edu beti, entzun ondo, limoi ondo, entzun ondo. Ari gara, limoi ondo abestia entzuten, Izaroren abestia hau entzuten, eta nik aitzaki hau baliatuko dut kontatzeko kulturaren euskal behatokiak eta Euskal Herriko musika bulegoa elkarteak aritu direla, egin dutela, musikaren sektorearen egoera, premiak eta erronkak Euskal Herrian izeneko txostena. Oso interesgarria, ze hemen aritu gara aste honetan makrokontzertuetaz hizketan, aritu gara kontzertu txikietaz hizketan, aritu gara euskal musikaren industriaren egoera nola dagoen, nola aipatu zuen Barroso Oier alkimiak nola agortzen diren makrokontzertuetarako sarrerak, baina gero bakoitzaren herriko antzokiak ez ditugun betetzen. Aritu gara gaiari bueltak ematen eta gaur argitaratu dute txosten hau eta kontatu nahi dizugu pixka bat, txostena luzea bai da, horrela ateratako ideia batzuk. Musika sektoreak Euskal Herrian bizi duen egoeraren dituen premien eta aurre egin beharreko erronken ikuspegi globala eskaini nahi izan dute lan honekin, eta horretarako sektoreko 93 pertsona, 93 agente elkarrizketatu dituzte. Horietatik 148 artistak eta 142 industria gisa sailkatuta daudenak. Eta zer da industria gisa sailkatuta dagoena? Zuzeneko produkzioan lanean ari direnak, kontzertu aretoetan lanean ibiltzen direnak, disketxeetan lana egiten dutenak. Luzea da lana, baina atentzioa eman didaten pare bat kontu egon dira. Beraien ustetan, edo hemen txosten honetan ateratzen den ondorio nagusietako bat da, erronka nagusietako bat dela zuzeneko ikuskizunetarako teknikariak kontratatzea. Hori dela industriak gehien eskatzen duen profila, baina zailtasunak omen dituzte langile kualifikatuak
aurkitzeko. Beraz, hemen utxune bat badago. Ez dakit lehen orain baino gehiago zauden, edo orain behar handiagoa dagoen lehen baino, baina, bueno, antza denez, hemen inkestatuek behintzat diote, agenten 51,3%ak adierazi du, horixe, zaildasun handiak dituela langile kualifikatuak aurkitzeko eta prestakuntza funtsezko faktorea iruditzen zaiela sektorearen etorkizunerako, eta nik egia esan baditut inguruan honetan jarduten duten pertsonak, eta ez nuke esango hori gertatzen denik, arazoa dagoenik teknikaria kontratatzeko, ze teknikari asko ezagutzen ditut, baina begira, nere oasia izango da, eta nere oasitik kanpo, bakoitzaren ikuspuntuak gero zuela errealitatea ordezkatzen, baina, teknikariak. Gertatzalare pixka bat makrokortzatu egin gertatzen dana, daudela teknikari batzuk danak nadituenak, o teknikari batzuk izena dakadenak, eta daudela esplotauta, eta danak hoiekin nahi duelain. Nik uste igual ezakiten nire ikuspegitik nahi naiz, hau nire iritzia da. Izan daiteke. Baina igual daola izen konkretu bat, eta artista handi askoko horrekin lan iteguenez, beste anakai horrekin nahi duela. Eta hor, nik uste kualifikatu da eta teknikaria jende asko daola, badaudelako hainbat kurtso eta FP eta horrelakoak hortan lanian jendia da bilenak, baina nik uste gertatzen dela izen hori eta jotze duela, eta hori dela darok nahi deuna. Eta ez jende gaztia aukera bat eman, eta jende gazte horrek ibili batin berdu kualifikazio bat ere bai eukitzeko, edo dute zait, eta nik uste hori dela igual pixka bat reflejatzea. Ziurrenik bai, izan daiteke hori gertatzen den gauzetako bat, baina bestalde, ideia bezala, hau balin bada, bertan sektorean lan egiten dutenek eskatzen dutena, agian daukagu entzule gazteren bat orain entzunez musikaren industrian lan egin nahi duena, baina ez agian ez du abesten, ez du musika tresnari jotzen, baina musikaren industrian lan egin nahi du, jakin dezala hemen badagoela, edo identifikatzen dutela batzuk utxune bat behintzat, eta ikasi ezkero, eta prestatu ezkero, badirudi, lana topatuko duela, beraz, aizu entzule, ikasi badaude eirek esan duen bezala, goi mailak, erdi mailak, denetarik, teknikari izateko, argi teknikari, soinu teknikari, beraz, aizu, hori ondorietako bat. Eta beste ondorietako bat, eta ez zarete harrituko mai eire prekarietatearen errealitatea. Horrekin nengoen teknikarierekin ere, porque pandemia garaian adibidez teknikarik izugarri sufritu zuten, igual artista baino gehiago, eta uste dut bat dijoa, prekaritasunarekin. Esan dute, inkestatutakoen 30% ezin duela musikatik soilik bizi. Eta diru sarrerak beste jarduera batzuekin osatu behar dituztela, bai ala bai, eta batez ere irakaskuntzarekin egiten dutela hori. Hori entzure guri askotan gertatzen zaigu, guk badakizu astazkenetan elkarrizketa akustikoak egiten ditugula, eta batzutan etortzen dira, ibilbide luzeko musikariak, ez dakit Einaute Lorria eta izan genuen hemen adibidez, baina bestetan talde hasi berriak ere gonbidatzen ditugu gurera etortzeko, eta denetarik. Eta askotan gertatzen zaigu, guk irratsaioa badakizuek, oraintxe bertan zuzenean ari gara, goizeko 10:00-tik 12:00 egiten dugula, eta musikari askok esaten digutela, klaseak ematen ari naiz, ordu horretan, edo eskolan nago, edo irakaskuntzan, musikari asko, euskal musikari asko, irakaskuntzan ari dira lanean, musika eskoletan, baina baita ere, bestelako institutoetan, eta begira, 30% esan du, ezin duela musikatik soilik bizi. Eta beste kontu garrantzitsu bat, genero ikuspegia ere, honetan puntu kritikoa da. Emakumeak sektorearen 39,7% dira, baina gehiengoa dira diru sarrera txikienetan. Hau da, badaude emakumeak noski, musikaren industrian lan egiten dutenak, baina diru sarrera txikienetan hori gehiengoa beraiek eramaten dute. Hau da, gutxiago jasotzen dute gizonek baino. Gutxiago dirasketoren eta gutxiago irabazten dute gizonek baino. Datu hau interesgarria da, duela hilabete batzuk egon zen bolo-bolo gai hau. Ez zegoela musikaren industrian, euskal musikaren industrian diskriminaziorik. Abeslari batek egin zetuen adierazpen horiek, eta uste dut txosten honek, ondo adierazten duela, hemen badaudela diskriminazio mota desberdinak, ze kopuruz
gizonak emakumeak baino gehiago izateak horrek ja arrakala bat erakusten du, baina dauden emakumeek gainera, dauden gizonek baino gutxiago kobratzen baldin badute, are gehiago arrakala, ez dakit ze iritzi duzen honen inguruan, nire mai? Bai, buf, zenbaki potolok dira, ez? Eta pentsa, musikari buruz ari gara, 130 ezin da musikati soili bizi, baina trasladatzen badegu kontalaritzara adibidez, esango nuke Euskal Herrin 180tik ezin dutela, eta irakaskuntza, filologia, liburutegietan, edo irratietan lan egiten, eta parte hori musika, esango nukela potenteagoa da negozioa edo azpiegitura, hala ere, izugarrizko datak dira superpotentek eta zerbait ezakit ikerketa sakona indute, hemendik aurrera zer, ez? Hori da gero garrantzitsuena, ez? Txostenak errealitatea islatzen du eta orain neurri batzuk hartu beharko dira, erabaki batzuk hartu beharko dira honen inguruan, ze txostenak aipatzen ditu baita ere datu ekonomiko potoloak, ez? Kontatzeko, musika ez dela garrantzitsua Euskal Herrian soilik kulturalki eta simbolikoki, baizik eta baita ekonomikoki ere suposatzen duenerako, eta datua topatzen duen. Antza denez, musika sektoreak Euskal Herrian 39,5 milioi euro sortzen ditu, eta hazkundea sendotzen ari omen da. Datu hauek, ulertu behar dira pixka bat testu inguruan, eta gero askoz gehiago orain ez daukagu denborarik, baina aletu egin beharko litzateke jakiteko oso ondo 39,5 milioi euro esaten duzu eta diru pila bat da, baina gero kalkulatu ikusi beharko litzateke honek ze esan nahi duen, zeinek eramaten duen hortik zati handi bat, zeinek ez, baina hor dago datua musikaren sektorea badirudi, ari dela indartzen Euskal Herrian mugitzen dituela kopuru majoak, baina digitalizazioaz hitz egiten dute baita ere, txostenean. Ze txostenaren arabera, artisten 171,1ek oraindik ez du erronka digitalen eta adimen artifizialaren aurrean neurririk hartu. Naiz eta industria norabide horretan mugitzen ari den. Eta hemen erronka aipatzen dute ez, agian hemen behar dela finantziazioa, behar direla diru laguntzak, behar direla formakuntzak edo jakiteko musikariek ere aro digitalera egokitzeko adimen artifizialaren aurrean zen neurri hartu, ez dakit iruditzen zait normala dela 171ak oraindik neurririk hartu ez izana, ze ez dakigu oso ondo oraindik nola eragingo digun. Asko iruditzen zait 100 ja dagoeneko adimen artifizialaren aurkako neurriak hartu izanak. Eta zeinean neurri horiek edo. Eta zeinean neurri horiek hori ez dakigu. Eta zeinek hartu dituen, baina hortxe erronkak digitalizazioa ere garrantzitsua izango da musikaren industrian, baina ez ezagun aztu, erdigunean jarri beharrekoa prekarizazioa dela, eta buelta eman behar zaiona da horri, prekarizazioari, bereziki, maik esaten zuen bezala, teknikarien artean sekulako prekarizazioa dago, industrian lan egiten duten emakumeen artean ere, prekarizazioa areagotu egiten da, beraz, horri heldu beharko genioke, baina zuekin elkarbanatu nahi genuen txosten hau gaur atera da. Musika bulegoaren webgunean topatu dezakezue osorik txostena, irakurtzeko, grafiko asko dauzka, datu asko daude, beraz, ez lasai hartu eta aztertzeko modukoa da, ze jakin behar dugu zein den Euskal Herriko industriaren egoera, ze benetako egoera edo errealitatea ez da 15.000 sarrera saltzea 3 ordutan Movistararen abetetzeko, 8.000 saltzea Bartzelonan, eta sarrera gehiago jarri behar izatea salgai, Bartzelonako 8.000 horiek agortu direlako. Hori gertatzen da noski, hau da, ez da asmakizun bat, hori ETS-ek egin du aste honetan, baina Euskal Herriko musikaren industria osotasunean hartuta ez du errealitatea islatzen egoki honek, beraz. Ez da horbildu ere. Ez da horbildu ere, zordon. Kontsumitzaile bezala ez dakit autokritika pixka bat egin, ze gertatzen ari zaigu, ez? Horrelako gauzataz apuntatzea makrokontzertu delako, ez dakit zer bombo eta platillo, eta gero ez goaz ondoko altxor eta ikustea, ez?
Eta askotan gratzen are bai, aipatu berra daula, kontzertuetan hitzetan hizkuntza, aldamenean dakasula jendia, eta danak gaztelera zaideala. Hori nire ustez bai oso garrantzitsua da, eta hori da isla handi bat, 15.000 pertsona elkartu beken euskeraz kantatzen, baino erderaz hitz egiten, gazteleraz, kasu honda. Hori beste meloi bada. Barrak, eire barrak. Zutabeak, diote zutabeak. txatean. Dago destinatzen, bestela hautatzen, eusko gizatetik sinesmenan itzen. Ari garen ez, euskal musika gora eta euskal musika bera hurrengo minutuak maskak taldearen ekin alak gabe abestiarekin emango ditugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ari garagu musika gora eta musika bera eta esan dizuegu aste honetan asko aritu garela musikaz, tartean musikariaren 1000. Saioa ospatu genuelako, eta bertan musikari eta kazetari asko elkartu ginelako, baina gutako bat etzen joan, Eire mai, zuek etzinaten joan, baina etzineten bakarrak izan, ze nik dabadaban espero nuen oinatz aizpuru topatzea, eta ez nuen oinatz ikusi ies egin zuen, eta ezagit zer gertatu zen, ezagit aitzakiarik bazuen, baina orain hementxe daukagu azken ordua kontatzeko, ze goizeko 11 dira, eta bagoaz, naiz erratiko zio zentraletara, egunon oinatz. Egunon, zaintza nahikoa izango da, zaintza aitzakia. Edo bestela mendia, gaur nago mendian, Gaur egu alditxarra eta dakizu, estudian gelitu behar. Kontatuko dizuet, gaurkoan Arabizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakaslentzat aste honetako 3.
grebaguna dela jarraian, negoziak eta momentu zaten daude eta sindikatuak azken bileran hezkuntza sailak izandako jarrera salatu dute, Lorea Igartu Alabeko ordezkaria izan da gurean, eta aldarri minimoak lortu arte grebari eutxiko diotela ohartarazi du. Alde batetik eurak aurre akorde hau proposatzen dutela helburu bakar batekin eta da grebak bertan bera ustearen. Eta gure helburua ez da hori, gure helburua da greba dala tresna batez eta tresna hori baliatu nahi dugu lan hitzarmena osotasunean sinatzeko eta asunetara iristeko. Aurre akordio horretan gertatu dena da konkrezio falta asko dagoela eta ez digula bermerik emoten. Ez dugu aintzat hartu eta bermeak lortu arte lanean jarraituko dugu. Bermeak dira, gutxi gora bera esateko, Jaurlaritzak mahai gainen jarritako planteamendu hori diruz hornitzeko, alegia aurrekontu bat ez dagoela bermaturik eta baliteke edo gertaliteke momentu honetan sindikatuek akordio hori sinatu baina ondoren bermerik ez egotea, alegia dirurik ez egotea hori egiteko eta beraz konkrezio horiek zehaztea eskatzen dute eta salatu dute ere nola astelenean izan ziren elkarrizketak, bakarka saiatu ziren sindikatuen arteko harremana apurtzen eta ondoren ordu txikiak arte luzatu zela ere eta familiak horren zain egon zirela salatu du. 15 urte dira Arabizkia eta Gipuzkoan lan hitzarmena azkenekoz berritu zenetik eta aldarri nahiko dituztela diote. Batez ere, geroz eta lan zama handiagoa dutela hezitzaileek eta baliabide humano eta denbora gehiago eskatzen dute. Alde batetik eurak aurre akordea hori etzen behar genuen hau bai. Guretzat garrantzitsuenak badira lan zamak arintzeko neurriak hartu behar direla, gazte berritze planak zehaztu behar dira, erosalmena berreskuratu behar da, enplegua egonkortu eta bermatu behar da, are gehiago, badakigu hezkuntza saila lanean ari dela ikastetxe batzuen fusioak aurrera eramateko, eta hor, egon daiteke enpleguaren galera bat, kolektibo guztietan, eta guk hori nola baitere blindatu nahi dugu. Gero, ordezkoen lan baldintzak hobetu behar dira, lizentzia eta baimenetan ere hobekuntza batzuk eskatzen ditugu, eta gero badaude beste aldagai batzuk ere, direnak lan osasunaren ingurukoak, berdintasuna eta euskara planak garatu behar direla. Gaurkoan manifestazioa Gasteizen, lehen egunean Bilbon, ondoren Bilbo Gasteiz eta Donostian izan ziren manifestazioak eta gaur Arabako hiriburuan esaten ari garen moduan egingo dute protesta. Beste aipamen bat kasu honetan, Zunzundegi enpresari ere, kinka larrian dagoelako dakizuenez, enpresa ixteko ez zaio asko falta, administrazio konkurtso baten esku dago, Altsasuko enpresa, ia zuzeneko eta zeharkako lanpostua kontutan hartuta 500 bat langile eta sakanako enpresarentzat edo eskualdearen lantegi garrantzitsua da. Sindikatuek ordea ez dute amore ematen enpresaren itxierarekin mehatxatzen duen konkurtso txostena argitaratu ondoren dirudinez inbertitzaile bat bakarra dago, Belgikakoa da eta enpresak duen dirua edo kapitalaren zati oso txiki bat erosteko prest dago. Beraz, ikusi beharko da zer gertatzen den, gurean gaur Asier Calderon Labeko ordezkaria eduki dugu eta lanpostuak erdigunean jartzeko asmoarekin jarraitzen dutela salatu du edo adierazi du eta azken inbertsiore hau ez dela serioa, ez dela sendoa, ez duela industria plan bat eta hitzak baino ekintzak eskatu ditu zehazki Labeko ordezkariak. Hauxe beraz, 11:04 minutu lagunok kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatz, guk aurrera jarraituko dugu. Aipatu du gaur antzerkiaren nazioarteko eguna dela eta holtza dauzkagu zuekin elkarbanatzeko. Vine a esta tierra lejana para encontrar mis palabras. Vine en busca de calma y de paz. Tierra que sana y salva, tierra que abraza mi alma, que ama tan libre y aguarda sin adiós, dice Tupananchis Kama. Vi la Guajira esconderse en su inmenso desierto y escuché
escuché al silencio desde el mar. Una pequeña aldea, una familia, un hogar, 4 voces y una guitarra relataron mi recuerdo en este lugar. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, volver a sentir, cantar para bailar. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, vuelvo a esta canción para volver a pasar por el corazón. Rescátame del olvido, gritaban tus calles desde Bogotá. Yo te quiero recordar, añorar y respirar la felicidad. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte, volver a sentir, cantar para bailar. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, volver a sentir, cantar para contarlo, volver a vivir, bailar y no olvidarlo. Bailando, bailando, bajo el aguacero de Colombia. Yo te vuelvo a sentir, qué bonito es volver a ti. Badakigu gustora ari zaretela Idoia Asurmendiren un último baile bajo el aguacero entzuten, baina egia kontatuko dizuegu, kamera batekin borrokan ari ginen, gure kamera honek adimen artifiziala duelako, baina gaur esnatu da pixkat astelenarekin, eta ez zuen lanik egin nahi, eta aritu gara pixka bat horrekin burrukan, baina listo, hemen gaude, eta orain bai, urrengo gonbidatua aurkezteko prest. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ser suficiente. Si algún día se queda la pena en el pecho, tiene que ser suficiente con lo que ya he hecho. Tiene que dar con lo que hay en el... Antzerkiaren nazioarteko eguna da gaur, obra handienetik txikienera omentzeko eguna. Eta guk esan bezala holtzan ederki baino beto moldatzen den pertsona bat gonbidatu nahi izan dugu gurera. Izena esan aurretik, berari buruzko pista batzuk emango dizkizuet. Lembra que ya he abondo todo que está feito. Bere amak dio, txikitatik, bere aitzakiek beti izan zutela. Hasiera, korapilloa eta amaiera, ipuinak bezala. Eseri egiten zela, alabari galdetzen zionean zer moduz, bazekielako sekulako istorio luzea kontatuko ziola hueltan. Amak dio baita ere, higia beti nahastuta eramaten zuela, haizeari hitzak lapurtzen ibiltzen zelako. Eta, 30 urte zituen erarte, ez zela konturatu, ipuin kontalaria zela. No está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá, solita estoy yo. Bera, Eba Andujar da, eta Valentziatik dator. Egunon, Eba? Egunon, bon dia. Bon dia, bon dia. Hementxe gaude, Eba, Ahozago jaialdiko protagonistetako bat delako, eta Ahozago jaialdiaren buruden Maigorostiaga hemen daukagunez, hasteko galdetu behar diogu zer moduz doan jaialdia mai. Super ondo, nekatuta, 3 aste ja pasa dira, beste aste bete falta da guaindik, fizikoki lerrinda, baino barrutik oso beteta, kalabaza historioz beteta, publiko aldetik maitza oso ona, lehenitzen dugu horrelako makrokontzertu gu ez gara horrelako horik, baino guretzat 25 pertsona, 30 pertsona betetzen baituzte aretok, gu superpozik, eta adin ezberdinetako publikoa gerturatzen ari da, izugarrizko artistak bisitan gurekin, oso pozik.
zaila egiten zaizu artistekin harremanetan jarri eta ekartzea, ze leku askotako jendea ekartzen duzu? Ez da erresa, iraia nola hasten gara, ez, gutxi gora bera zerrenda hori osatzen, batzu ja aurretik daukagu, ez, horrengo urtera nahi dugu, ez dakizen etorri kurtsua emateko, edo artista puska delako, beste batzutan aprobetxatzen dugu sinergiak, igual Ego Amerikatik dator baten bat beste jaialdi batera, zu badakizu hemen dagoela, eta orduan aprobetxatu behar da, zuku guztia teatzeko, baino egia da, gero iristen da momentu bat nun zaila da. Gusta ezaigu ez zaigu denok ekartzea leku berdinetik, orduan saiatzen zara pixka bat, bueno, beste lekuetatik ekartzea, Europa, Grezia, Italia, ez dakizer, bueno, estatuko beste kulturetako baita, Valentzia kasu honetan adibidez, Galizia edo Katalunia, eta ez da erresa, baino gustan dizartzen degula, eta beti aholkularik ditugu onduan, bakizu hemendik pasatzen diren kontalari askok, beti jaialdi batera juten badira edo beti izenen bat aipatzen digute, ez? Oago naiz ez dakinun eta ikusi behar duzu artista honen, ezagutu behar duzu, ekarri behar duzu. Hemen sinergia ederrak sortzen dira, eta bikote ederrak eta bikote horietako bat, Eba eta Dorleta. Binomio fantastikoa deitzen dugu horrelako abenturak, euskal artista bat eta nazioarteko artista bat, eta bueno, Dorleta eta Eba gainera, bueno, historio potente da, gero igual galdetuko dugu Ebari horri buruz, Kontes Perladan hemen aipatutakoa ekimen hori, Dorleta super gustora hartu zuen, bueno, erronka hau, binomio fantastiko hau sortzeko aukera, berak proposatu zigun Eba ekartzea, eta kasu honetan aholkua beratik etorri da, jaialdian superpozik horrelako artista puska gurekin egotea, eta uste dut binomio horrek oso ondo funtzionatuko du, Iruran, bera Zubin, gero bera bakarrik dago Eskoriatzan eta Algoibarren ere, aprobetxatu, gerturatu, merezi dulako. Bueno, itzordu horietako bat, larun bat honetan bertan izango da, Eba eta Dorleta ikusteko, ahoko Zubiak izeneko lana ikusteko, larun bat honetan, arratsaldeko 7:00, Arratxako 7:00 amarotzen eta eguerdin 12:00 Iruran. Egun berean saio bikoitza dituzte. Iruran, bueno, udaletxeko ganbaran leku oso polita estrenatu berria, eta pasaren urtean uste dut hauza estrenatu zela areto hori, eta kontalaritzarako uste dut, bueno, templotxo bat guk askotan azpimarratzen dugu ze garantzia dauka, nun kontatzen duzu ezin da aretoa, lekua oso ituta gaude, dozein gelan kontatzen eta hori. Baina badaude areto bat, templo txiki batzuk bihurtzen dira, eta Irurakoa, horrelakoa da. Helduentzako saio bada, hemen askotan aipatzen dugu ipuinak eta umeak lotura hori ea opurtzen dugun, ze gainditu beharreko muga bada. Saio hau helduentzako saio bada. Bai, saio hau helduentzako eta espreski prestatuta Zubi horiek eskaini nahi dizkigute, Euskal Herria, Valentzia, eta, bueno, fondon, danarekin gertatutakoa, nahi ez, omenaldi txiki bat egin nahi izan dugu, bueno, kalte handirik izan dako herri horietai. Bezala gonbidatu izar handietako bat Eba Andujar da, eta nik aipatu dut 30 urte zituenean, konturatu zela kontalaria zela, eta nik galdetu nahi nioke, ea klik bat egon zen, edo zer gertatu zen 30 urterekin konturatzeko, bai kontalaria naiz, baina agian ordura arte konturatu gabe, bueno, ea zerbait gertatu zen horretarako. Doncs mira, jo vaig començar a contar d'una manera molt natural, perquè ma mare diu que jo ja des de xicoteta les meues excuses ja tenien inici, principi, saps? I final, tenia tot el cos del conte. Jo vaig començar en una empresa d'animació infantil i el que passava és que a mi el que millor em funcionava era introduir els xiquets o xiquetes en un món imaginari per a començar a jugar o per a poder fer d'ells el que jo volguera en aquell moment, un taller o el que sigui. A mi m'era molt més fàcil contar i d'aquesta manera és com jo vaig començar a contar, sabent que la meua força estava en les paraules i en crear mons imaginaris, i que és una cosa meravellosa en la que tot el món entra a boca de seguida. Ze polita aipatzen zuen Ebak, esan dugu Valentziatik dator, eta Valentziera zerantzungo ditu berak gure galderak, eta guk euskarara itzuliko ditugu. Aipatzen zuen, oso modu naturalean hasi zela kontatzen, aipatzen genuen bezala amak esaten ziola, bai, aitzakiak ere ipuin bezala kontatzen zituela, eta hasi zela lanean aur animazio enpresa batean, eta orduan konturatu zela, bazuela gaitasun berezi bat, umei tailerrak aurkezterako orduan, aurkezpenak egiteko orduan, azalpenak ematerakoan, mundu imaginario batzuk
sortzeko, eta orduan, enpresa horretan lanean zegoela, orduan konturatu zela, bai, kontalaria naiz. Ze polita horrela, bai, Ze polita, eta ze pedagogikoa ere, ez da bakarrik jolasteagatik, baizik eta mundu imaginario baten sartzen bagara elkarrekin eta horazten bagara jolasean, seguro aberazgarriago dela zentzu guztitan, ez? Zalantzari gabe. Zuk aipatu duzu mai, Valentzia aipatu dugu, Valentzia aipatuta dana aipatu behar da bai edo bai, eta sortu dute Kontes per la Dana ekimena, jakin nahi dugu, ea nola dagoen proiektu hori, nola sortu zen, gaur egunea jarraitzen duen. Mira, Kontes per la Dana va néixer el dia 2 després del desastre, perquè els narradors rebien moltes telefonades, la gent que estava en propet per València rebien moltes telefonades dels companys, no? Esteu bé, necessiteu alguna cosa, què podem fer? I en aquell moment les autoritats els que ens demanaven era no eixir de casa i no sabien molt bé què fer. I el que se'ns va acudir a 4 persones, Kontes per la Dana, neix d'Almudena Francés, que és una narradora valenciana, Felip Kerbarek, que és un narrador de Castelló, Blai Senabre, que és un narrador valencià i viu així a Catalunya, i jo. Entre els 4 decidiríem que el que millor podríem fer era posar al servei del desastre, de la recuperació, del que sigui necessari, el que sabíem fer millor, que era contar històries. Ze polita hoi ipurdia jartzen zain, aipatzen zuen Ebak, danaren 2. egunean sortu zutela Kontes per la Dana ekimena, bertako kontalariak hasi zirelako deiak jasotzen, galdezka zer mo zaudete, ondo zaudete, eta une horretan hitz egiteko beharra bazegoela, baina agintariak esaten zutela, etxetik ez ateratzeko, eta mugikortasun aldetik ere aholku batzuk ematen zituztenez, elkartu zirela Almudena Francés, Felip Kerbarek, Blai Senabre, eta Eba bera, eta erabaki zuten, lauen artean, onena zela, beraien gaitasun hori jendearen zerbitzura jartzea, eta zer da beraieko bekien egiten dutena, kontatzea. Hau mai da izugarria. Izugarria eta kontalari asko batu ziren iniziatiban, Emeli Badorleta Kortazar hartuzun bizkataria, Euskaldun gehiago izan dira kolaboratzen, eta ni jakin nahi dut, gaur egun nola dagoen, com està avui la iniciativa? Mira, nosaltres el que vam fer en aquell moment va ser demanar als narradors que coneixíem si volien afegir-se a un projecte que se'ns va acudir que el que necessitàvem en aquell moment eren diners per ajudar a la gent, sobretot als narradors que estaven en zona zero, els companys que estaven allà. I demanaven a la gent una donació de 10 euros mínim i nosaltres tocaríem per telèfon a aquesta persona i el contaríem un conte. La resposta per part dels narradors va ser impressionant. Tinguérem un llistat de més de 300 narradors, no només de tot l'estat, sinó de fora, gent d'Amèrica, gent d'Europa que ens tocaven, que volien afegir-se, i la rebuda per part de la gent també va ser impressionant. Tinguérem moltíssimes telefonades i a dia d'avui el que hem fet fins ara, te vaig a deixar que pugues traduir tot això, no? Sí. Fins a este moment el que hem fet és, mira, ajudarem a narradors que estaven en zona zero. Teníem companys que havien perdut cotxes i material i demés. A més, el que hem fet ha sigut a 10 biblioteques que estan afectades, que van perdre tota la infraestructura, en els diners que vam rebre vam subvencionar, sessions de narració oral per a que no caiguera la programació. I a hores d'ara el que estem fent és programar un festival itinerant per anar pels carrers de les poblacions afectades per a poder comptar en narradors i narradores professionals. Ze polita. Chapo, bai, gauz asko esan ditu, kontatu du, ezagutzen pixkat proiektua ez, gehiago azaldu digu, ezagutzen zituzten kontalariei, esan zietela, ausartzen ziren kontatzera, eta orduan, nola momentu horretan danan beharrezkoa zena, dirua zela eta finantziazioa zela, 2 euroko donazio baten truke, kontalariak telefono hartu, deitu eta telefono zipuinak kontatzen zituela, aipatzen zuen Nebak 300 narratzaile batu zirela proiektura, batzuk Espainiar estatukoak, baina baita kanpokoak ere, Amerikatik, eta jendearen erantzuna izugarria izan dela, sekulako dimentsio hartu duela proiektuak, eta orain, galdetu diogu ez, zertan da, orain, hilabete batzuk pasata
proiektua, aipatzen zigunez, lehenengo helburuetako bat izan zela zona zeroan zeuden narratzaileei laguntzea, ze narratzaile horietako askok kotxeak, etxeak dena galdu zutela, eta horrez gain orain ari direla, bi liburutegiri laguntzen, liburutegi horiek dena galdu zutelako, eta eskaini dietela horiei laguntza programazioa ez adin bertan bera geratu, eta horretaz gain ari direla antolatzen jaialdi itinerante bat, bai? Zoragarria. Hau da, begira ez, Nik bere garaian ikusi nituen liburutegi haien argazkiak, bai porta eta bestea, eta benetan unkigarria. Ikustea horrelako hitzaren tenplua dela liburutegi bat, nola gelditzen da horrelako katastrofeta gero, benetan gogorra. Eta beste aldetik ikusten duzu, txamponaren beste aldea, horrelako ekimena nola batzen dira, eta nola kulturaren bitartez, denon artean ez dakite errexago egiten dugu, ez dakitere egoera normal baten egueltatzea, eskertzeko. Oso unkigarria ikustea ez, horrelako, ez dakit nola deitu, horrelako gertakari ilunak iristen direnean, nola bakoitzak bere aletxoa jarri dezaken, eta nola denok daukagun eskaintzeko zerbait, ez? Ze batzuetan gertatzen zaigu, ni ez naiz suhiltzailea, ni naiz medikua, orduan ez dakit zer eskaini dezakedan, hemen ikusten duzu, zu ez zara suhiltzailea, ez zara medikoa, baina egian kontalaria zara, eta jendea oso bakarrik dago, eta behar du, telefonoz norbaitekin hitz egin, eta zu kontatzen badiozu ipuin bat, sekulako mesedea egiten diozula. Kendu gabe, benetan meritoa, suhiltzaile eta medikuei, esan nahi dut, bakoitzak bere aletxoa jarri dezakela horrelakoetan. Baina guari gara hemen, hizketan, valentzieraz erantzuten digu ebak, eta guk euskerara bikoiztu aldugun moduan, zertxo bait bidetik galduko da, hemendik barkamenak entzulei, baina, uste dut, ondo ari garela, arki. Erantxukun egiten ari garela, baina, hizkuntza izpide hartuta nik jakin nahi nuke, zein den kontalaritza, valentzieraz egiten den kontalaritzaren egoera, nola diagnosi bat, ez dakit kontalariak badaude, ez daude, zein den egoera hori, kontatuko diguzu mesedez? Doncs mira, la llengua valenciana, com a mínim en la narració oral, la cuidem moltíssim. A València hi ha hagut durant molts anys, i per favor que dure molt, ja veurem què passa ara, molta cura en la llengua. Aleshores, fins i tot des de les institucions es promou que la llengua valenciana estiga viva en les escoles, en les biblioteques, i l'àmbit escolar és molt adient per a contar i és molt obert a contar en valencià, i els centres culturals, les biblioteques. La llengua valenciana és una cosa que hem de cuidar molt, perquè està molt denostada, perquè és minoritària en principi, fins i tot a València, imagina't, no? Igual en els pobles més, però a València capital és molt complicat, però des de l'àmbit educatiu i des de l'àmbit formal sí que està molt cuidada, i es promou que es conte en valencià i que les iniciatives culturals siguen en valencià. Esperem que siga una vida llarga este interès. Kontatzen zigunez, valentziera hizkuntza narrazio oralean behintzat asko zaintzen dela, urte batzuk badirela eta iraun dezala urte gehiago zaintza asko jartzen dela, eta instituzioetatik adibidez sustatzen dutela hizkuntza bizirik egotea, eskoletan, baina baita zentro kulturalen bidez, liburutegien bidez, antolatzen direla gauzatxoak, eta kontalaritza beraz, babestuta dagoela, hori bai, hizkuntza ahaztu gabe minoritarioa dela, eta eremu batzuetan ez dagoela zaindua, baina behintzat, bai azpimarratzen zuen ebak, hizkuntza arloan eta arlo formalean zainduta dagoela, eta esaten zuen jarraitu ezala horrela, eta guk bat egiten dugu mezu horrekin, jarraitu ezala horrela, ze babestu egin behar dira hizkuntza gutxituak. Ni gaitu nez, esperem, eloitxoen borrokatu eta jarraitu horrela merezidulako, bai. Tira mai, bado aurrera jaialdia, bukatzen duzunean deskantsatzeko beharra ere edukiko duzu, baina azken txampa honetan, horrela azpimarratzeko zerbait? Ez galdu eba,
galdu eba egun hauetan, hemen dagolako, eta, bueno, aprobetxatu behar da, kalitate handiko, oso gutxitan ateatzen da Valentziatik, berak erabaki zuen Valentziarez bakarrik edo gehien egitea lan, beraz, aukera ezin, ez dakit, ez dira horrelako aukerarik asko izango. Eta beste aldetik, beida, Arkakuxo dator Laister, eta esan nahi diot, mezua jaso dudala Arkakuxo, eta gonbidatu nahi diot, bueno, ja azken txampa eta bukaera, urrengo larun ostiralen izango da lehiaketaren bukaera ordizian, izango dala ere gala nagusia, eta larun baten, apiriak 5, egingo dugu Euskal Narratzaien topaketa, urrezko galabaza saria banaketa, eta hor, bueno, izugarrizko hitzaldia izango da, Yolanda Arrieta, Amaia Alvarez Uria, Mireia Delgado, Dorretako Hortazarrek koordinatuta, izenburua emakumeak eta osko literaturaren transmisioa, beraz mamila eta gai potente solasaldi biteko horrekin, eta Eba Andújar bera egongo da aktuatzen Intu Jai Espazioan egun bera, eta arratsalden Kardelina, kantautora soriarra, izugarria, Tolosako Bidegoxon egongo da, festa jaialdiaren amaiera emateko. Ekitaldi gehiago dago, asteburu honetan, astean zehar, begiratu egitaragoa, zatozte eta engantxatu kontuekin. Eskerrik asko, Mai. Ez dakit joan egin behar duzun, orain agurtuko zaitugu, eta geratzen gara Iretani Arkakusorekin, ze oso lanpetuta zaude, ezta? Guen, etorretzaigo Larraitz Urruzola, Galiziar Euskalduna, hemen dago ebei, berarekin mazkaldu behar dugu, eta txalden 3 saio ezberdina ditugu. Oso ondo. Así que, jarraitu zuek, entzungo dugu kotxetik. Vale, perfecto. Eskerrik asko, Mai, eta Eva, moltes gracias per vindre a la nostra radio. Moltíssimes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Hartuko dugu bigarren kafe bat beste batean. Guk aurrera jarraituko dugu, Arkakusok minutuko isilunea eskatu digu, baina gero telesaieta zitzegin behar digu, baina gero errenta aitorpena ere jarri du hor gidoian, begiranik ez dut zer ulertzen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 100. Naiz irratia. Iristear dira, goizeko 11:00 Mai Gorostiaga agurtu dugu, Eba Andújar agurtu dugu, Eiretani hementxe gaude, eta hirugarren laguntxo bat gonbidatu dugu gurera, Iruñe Astiz Arkakuso hemen dago, eta egunon, Iruñe? Egunon, irukiak gara! Badaukazute iruki gustoko bat, hau da, ni naiz Terese, edo ni naiz Helene, edo ni naiz Anne. Nei, atentzio gehien ditzen izana, Terese esan. Orduan, fijazio horrekin euk izan dut. Orduan zu zara... Gogokoen azakit. Terese, Iruñe, zu... Sorgin aspertua. Aukeratu nahi dezu. Sorgin aspertua zara? Gehiago gustatzen. Vale. Zer oso graziosa. Nik barre egiten on pilo bat. Ze gaixoa inoiz ez zuen lortzen. Total. Drama bat. Drama... Guztizko drama. Vale, izango gara hiruak sorgin aspertua, vale? Ez gara izango, esan ez Terese eta ez Helene, sorgin aspertuak izango gara, sorgin kerietan oso ondo moldatzen gara. Zera zaitut. Pablo el Guapo jarri dute txatean, mugan entzuten ari gara. Gorkak guk egartzen ditugu kolaboratzaile aurkezle berriak irratira, eta Gorka egiten da maitemindu. Eta gero hemen sortuko da arazo bat, ze
Pablo da guapoena egun batzuetan, baina besteetan Aritzalkubila da guapoena, gero bestetan, claro, Inigo kalkandora jartzen duenean ere gustatzen zaizu. Eta Imanol. Imanol ere, etortzen denean, hemen telesaiak eta zinemak eta ipatzera ere, jo, Imanol, ze guapo, bizarra ez dakiz zer, gora eta bera, Gorka, aukeratu egin behar duzu, Hora, denekin, ez dakit, denak peloteatzen, ezin da, ze, klaro, hori bigarren kafean, baina gero badakigu, apegin ere kazetari gustokoena da, edo, egoi belategi ze guapo, eta bai, horrela ibiltzen da, baina, Gorka, zuten duzu ez? Pikatuta gaude. Tira, Arkakuso, euskal telesaietaz hitz egingo dugu. Bai, aurrekoan proposatu nizuen egitea planeten tier lista, gogoratu dezagon tier lista dela nolabaiteko kategorizazio bat egitea gure gustuen arabera, kasu honetan. Hori da. Eta honetan beste gai batekin dator, eta da euskaraz ekoiztutako telesaiak. Zergatik, ezagit zergatik, atzo, nengoen lanera joateko prestatzen, eta burura etorri zitzaidan, gure Oiana Maritorena ateratzen zen Hasiberriak. Bai. Ezagitzuek, baina nik goin kale ikusten dut txiki-txikitatik, nik beti esan dut, nik daukat grabatuta gaizkak nola katzen zuen gina dutxan, imaginatu, a ese nivel. Orduan, jarri zutenean Hasiberriak, badala hemendikan banuen aurrean, 2000-garren urtean, okerez banago, 2000-tik 2002-ra, nik 2000-an dituen 9 urte. Eta nik 9 urterekin Hasiberriak pek, ez nituela gauzak ulertzen. Baina, aipatu behar da, oso telesei interesgarri izan zela garai horretarako. Baina etzen helduagoentzako? Hombre! Ni berdintzun ez da. Bai, a ber, eske kontua da, niri txikitan marrazki bizidunetako pelikulak eta horrela kenduta Doraemon. Bai, buah. Aspertzen induten pila bat. Osea, rollo, Juan, ikustera, nola da, The Lion King? Bai. El Rey León? Hori da, bai. Eta lokartu. Osea, nik Timon eta Pumba ez ditut inoiz ikusi. Hombre, oitu bazinan beste trama batzuk ikustea, segurazki hori zuretzako xua begia esan. Claro, eski ni aspertzen nintzen horrekin, zer gainera, ni beti izan naiz oso kanta mañanas, oso goiztiarra, eta orduan, eta nire ama ez, orduan nire amak jartzen zian kolakau bat, eta jartzen nintzen telebista ikusten marrazki bizidunak, baina gero aspertzen nintzen eta hasten nintzen aldatzen. Eta, klaro, goizeko 9:00etan larun batean, zer zegoen, musika hasi, eta sensación de vivir. Eta ni, egoten nintzen hori ikusten, baina ez duzu ezer ulertzen. Ez. Eta Hasiberriak ere, gauza askotzen dituen ulertzeko, ezagutzen ez duenarentzat, Hasiberriak izan zen Goenkaleko spin-off bat, Goenkaletik atera zen, eta Hasiberriaken kontatzen zen, Donostira, lanera edo ikastera, joan ziren gazte batzuen bizitza. Eta orduan, gero, noski gertatzen zen, liatu egiten ziren, bata beste horrelako gauzak, esan dezakegu Hasiberriak zela gure elite? Ez dut uste, elite niretzat ez da oso errealista. Claro, nire kontekstuan. Baina iruditzen zait, Hasiberriak bai zela errealistago. Gainera, sozialki zeuden eta egoten jarraitzen duten arazo problematika eta gai ezberdinak landu zituztela 2 urteko, temporada hoietan. 125 tal, jartzen du euskarazko Wikipedian. Badirela, 2 urte egoteko. Eta jo, eske, hasten zen potente, hasten zen okerez banago, bati ematen ziola, hiltzen zela de sobredosis, okerez banago, Eta gero bazegoen ikasle bat liatzen zela bere unibertsitateko irakaslearekin, orduan hor botere harremanak, bazegoen beste neska bat modelo izan nahi zuela, eta
erasotzen zutela horren baitan, eta horiek dira gehien gogoratzen ditudanak. Horrela, como gainontzekoak ez, uste dut jarriko dala primeranen berriz ikusteko. Baina, bueno, hortikan arago, bueno, eta ni horrelako guztietara engantzatzen naiz, osea, da oso zaila ez engantzatza, ze orain, adibidez, ni guazen, pues, oso berandu iritsi zitean, guazen pelikula, bai, dira nire adinekoak gutxi gora bera egin zutenak, de hecho, bertan agertzen den aktore bat, jago egon zen nire, osea, nik 2 urte beranduago hasi nituen ikasketak, baina egon ginen hornada berdinean. Gainera, uste dut ere hor agertzen zela itxaso paia. Bai, atzen. Orda, pues bueno, izan zen como ez eta bai, o bai eta ez. Niretako dana izan zangoa zen. Dana. Claro. Dakat goguan, pelikula eta zanean estreno bat inbertala Zumaian, eta estrenortako sarrerak erosi bertzela fisikoan, eta nire izekok esan zila, nahi zuzurotzako hartzia, eta nik esan ez, zeni antisozial bat izan ez beti, eta txikitan uanita gehiago, orduan boikotea unain hori, ez dakizeba, eta goatzen naiz gero, ikusi nula, telebistan edo horrela, eta nire dana bihurtu zela goatzen, High School Musicalekin batea esan berra dago, zetana hor antzeko izan zen, eta ez dakit, eske goazen, bai, dana izan zen. Hori, esan berra egitena. Hori da, ba, bueno, kontua da, pues, nik berdin duela, ze Disney Channelen ere, pues, Zaki, Cody, todos a bordo, eta Hannah Montana, pues, eske, denak pek. Ja ez da esaten pek, baina. Eta hori, eta kontua da, irabazi arte hasi zenean, claro, esaten nuen, kirola, nesken kirola, de una. Eta egia da, aitortu behar dut, osea, hasieratik engantzatu nintzen, baina aitortu behar dut, 3 denboraldi hauetan, asko betu dutela ekoizpen aldetik. Bai, pasada bat aldatu hauain, Osea, maila guztietan, eta hori, eta oso graziosoa da, ze orain dago Angela, bai. eta nik irakaskuntza masterreko praktikak egin dituenean, sartzen nintzen klaseetako batera, zegoen Angela. Orduan nire egiten dit grazia. Bale, orduan, aipatu ditugu hasi berriak, aipatu dugu zeharka Goenkale, aipatu guazen. Irabazi arte. Goian, obviamente, Goenkale. Ah, 2-2, bale, hori izan behar nuen, claro. Osea, hori dago ez dago zalantzarik. Boa, nik ez sekula ikusi barroko jazu. Ez da, atal bat bera ere? Gaztegi izan naiz, nera izpa obsesionauta onda beti danik. Eta nahi berandu bezala... Niri gertatu zitzaidan, klaro, Goenkale denboraldi mordoa izan zuen, iritsi zen une batean bazen uste dut, Estatu Espainiarreko telesail guzena, edo horrelako zerbait, eta, klaro, nik ikusten nuen, ikusi nituen atal solte batzuk txikitan, eta gero, unibertsitatean egoela, beste azkeneko denboraldiak ziren, eta azkeneko denboraldi horiek ikusi nituen. Baina egia da tartean atal asko daudela ikusi ez ditudanak. Buah, eske, klaro, niri gertatzen zitzaidana da, nik udan horiora joaten nintzela kapinera. Orduan, zen como... Ez maierra naiz. Familia guztia joaten gehien, orduan zen, tal cual, orduan, epic moment makin baitzen dutela, eta karroa joaten dela aldapan bera, laranjakor, eta hor Maria Luisa, pues bizi izan genuen oso fuerteki. Ni, badaude trama batzuk Goenkaleen, baina egia da, kontatu behar dizuet, aurrekoan duela hilabete batzuk aritu nintzela, lehenengo denboraldiko atal batzuk ikusten, pixkat gainetik egia da, baina egin nahi nuelako, pentsatu nuelako agian, irratirako, reportaje politia izan zitekeela, gai batzuk nola lantzen ziren ikustea, eta egia da, adibidez, abortuaren gaia, lehenengo denboraldian agertzen da dagoeneko, eta lehenengo denboraldian bertan, abortuaren aldeko, badago atal bat,
herrira datorrela mediku bat abortuaz hitz egitera, eta badaude 3 herritar edo aurka daudenak, eta orduan joan nahi dute boikoteatzera hitzaldi hori. Baina ikusten duzu, direla herriko, ez dakit nola esan, baina jarrera hori itxusitu egiten dutela besteek, eta atala ikustean zu zaude abortuaren aldekoen alde. Hau da, atal horretan jada abortuaren aurka egotearen jarrera hori pixka bat erakusten zuten tontakeria bezala, eta iruditu zitzaidan, atal hori izango zen 85-koa. Eta bueno, pasadira urte asko, eta pentsatu nuen, begira ze interesgarria, jada horrelako gaiak, 30 urte. Kontatzen zituztela eta lantzen zituztela ikuspegi, ez dakit modernoa hitza erabili edo ez, baino bai pentsatzen nuen, ikusten hasi nintzenean lehenengo denboraldi horiek, desberdintasun gehiago nabarituko nituela. Gaizki sartutako telesail bat izan zitekela, eta ez? Ez, gainera drogen kontua ere lehenengo denboralditik sartzen dute, eta gainera nahiko pisua ematen zioten garaian ere ala zuelako. Ezakit, iruditzen zait, Goenkaleren kasuan izan dela momentuko jendartearen isla. Osea, jendartean dauden kezka eta borroka eta... akaso hor bai, ez dut gogoan, ez? Lehenengo kapituloak eta hori oso txikian nintzen eta ez ditut berriz ikusi. Zakit gatazka armatuan nola irudikatua den. Nik uste dut, etzelako no existe. Bai, gogoratzen, Ni ez da ere, ez dakit. Bueno, agian berrikusi beharko dugu eta aztertu gai hori nola lantzen zen, agian bazegoen, ez dakit, ETB-tik aginduren bat gaia ez jorratzeko, izan zitekeen, bai, Gorkak esaten du, nik klasetik etorri eta ikusten nun Goenkale hasieratik. Hemen Goenkaleren zale batzuk, badauzkagu. Ze gehiago arkakuso? Gero bazegoen beste telesail bat. Txikitan, gogoratzen, ikusten ditut irudiak eta izena, eta sorrarazten diana da, barrea. Sin más, eta ez da zeo zer Goenkalerekin hain konkretua gogoratzen dudalako, baizik eta ez dakit sorrarazten dit hori, eta da Jaun eta Jabe. Jaun eta Jabe, bai, Jose Ramon Soroiz, bai. Jaun eta Jabe da nik ikusi nuen udara batean, eta barre asko egiten nuen. Ez que zen Arginano izango balitz bezala... Claro, ez que ni txikitan Amonarekin denbora asko pasa izan dut, eta Amona jartzen zuen pilo bat Arginano, orduan Arginano zen familiakoa bezala. Eta orduan, zon, hor bai nolabaiteko lotura. Zegoen hemen, kontatzen zuena Jaun eta Jabek zen, Jose Antonio Arizkorreta sukaldaria, Soroizek antzesten zuena, lehendakari aukeratzen dutela telebistan lortutako hitzalari esker, eta bere eginkizun berriak arazo asko sortuko dizio, bai familiarekin, bai inguruko lankideekin, ez? Politikariekin, Ajurianeko langileekin, eta horixe kontatzen zuen, eta da humorezko telesaia zela, eta nik badaukat gogoan begira, ze bitxia nola geratzen zaizkigun gauza batzuk buruan. Lehenengo aldiz, entzun nuela menopausiaren azalpen bat, eta izan zen telesai horretan. Bai, Elena Iruretari gertatzen zitzaion, Elena Iruretak uste dut emaztearen papera egiten zuela, Soroizen emaztearen papera, eta Elena Iruretari gertatzen zitzaion uste zuela menopausia zuela, eta tal batean horretaz hitz egiten zuten. Eta nik uste dut hitza entzuna nuela, baina azalpena ez nekiela, eta atal hori ikusten deskubritu nuela. Ze gauzak, Nik uste dut aipatu behar delako bieta bat, izan zelako Goenkaleren aurrekoa eta Jaun eta Jaberen aurrekoa, hor hasi zelako, eta ikusten badituzue irudiak, ikusiko dituzue, oso ezagunak diren, gaur egun oso ezagunak ditugun aktorean astapenak.
Eta da oso kuriosa. Eta aipatu behar da 2012an egin zutela berriz. Berriz, bai. Bai, eta Martiniekin bezala. Nina gozai argakuso, telesail zehatz bat aipatzen duzun, baita ere. Bai, bueno, nik telesail bat aipatuko dut, bere garaian ez nuela asko ulertu, ez hitzaidala gustatu, zen Kamera Kaferen epoka hori, eta hemen Euskal Herrian egin zen antzerako bat, baina enpresa batean zentratuta edo egon beharrean, zegoen instituto batean. Eta hori da DBH telesaia. Eta momentu horretan esan nuen, claro, alderatzen nuelako Kamera Kaferekin. Baina orain ikusita, eta irakasle izan da, dizen, bueno, gauza batzuk egiten dizkiate, grazia. Egia, nik ez du dala inoiz ikusi, Ez du... Nik anuntziotaz goatzen naiz. Eta ben hori anuntzatzen zanean. Ino, ez tetzikula ikusirez. Egia esan. Claro, eta ziren irakasleak, irakasle gelako kafe makinaren bueltan biltzen zirenak, ez? Horrelako zerbait. Bai, gutxi gora bera. Aizu, begira, nik... Ez dakit, egongo zen azpiko aldia. Bai, hori da. Tier listean, nahiko beko zatian jarriko genuke DBH. Ezagian azkeneko bukaerakoan, baina ez da erdialdean. Erditik berako muga horretan. Bale. Besteren bat, argakuso. Nibakit, gobiri zerren zai da hona. Zerren zai, a ber. Eskamak entzen. Ez. Baina, aipatzeko modukoa. Bai, Ni nago Balbe Mendiren zai. Balbe Mendi argakuso? Nik ez. Ez que ni gaztegia naiz, Bai, Balbe Mendik sekulako beldurra eragiten zidan. Balbe Mendin kontatzen da, Euskal Herriko mendi landa inguruko herri txiki bat, misterio batzuk gertatzen dira, eta badago mediku bat joten dana herrira, eta misterio horiek deskurritu behar dituenak, eta bazen giroa oso ondo lortu zuten, nik orain Balbe Mendi hitza entzun, eta euria, etortzen zait burura, iluna, mendia, grisa, oso ondo girotuta zegoen, baina, badakizu ezer ez zitzaidan gustatzen telesail horretatik. A ber. Hau gertatzen da telesail askotan, gizona jartzen dituzela ligatzen edozein adineko jendearekin. Eta Balbe Mendin, Candido Uranga, hori da, adinak begiratu behar ditut. Ondo kontatzeko adinak begiratu behar ditut. Candido Urangak zenbat urte edukiko ditu. Kat ideiarik ere. Candido Uranga. Begiratuko dizut, badudala hemen, eskura. A ber. 59-koa. 69 urte. Geminis! Da, maiatzeko Geminis, da 27koa. Neak emajo, Candido. 70 urte egingo ditu aurten Candido Urangak. Candido Balbe Mendin liatzen zen Oiana Maritorenarekin. Eta Oianak dauzka 40. Eta, karo, Balbe Mendi nahiko zarra da. Muxu ematen zion Candido Urangak Oiana Maritorenari. Eta nire iruditu zitzaidan beti Adintartea nintzen hau. Adintartea handiegia zela. Pixkat sinesgarria izateko kontu hori. Egia da, gero pelikula ugari daudela protagonista direla ez dakit George Clooney eta neska gazte bat, eta maitemendu egiten dira, Baina nik gogoan dut, Candido Uranga eta Oiana Maritorena muxu ematen, niretzat ez da sinesgarria. 50 eta 20 urte izango zian garai hartan. Hori. 50 urteko bat, 20 urteko bat. Hori. Bueno, ojo, gaur egun badaude 18-20 urteko neskak, 30 luzeko... Osea, ez dakitze bat, es como la moda. Dano dakau ezagunen bat, horrela... Bai, a ber, adin tarte handiko harremanak badaude harreman, adin tarte handiko harreman toksikoak, eta badaude ez toksikoak, eta bueno, horretaz asko eztabaidatu genezake, baina bai begira, niri Balbe Mendin, Candido eta Oianaren muxua, begira, niretzat adin tarte handiegia bestela,
Balbemendi gustatzen zitzaidan, Eta giro Twin Peaks bezala, ezta? giro ilun hori gustatzen zitzaidan bai. Ez que Lenaire eskamak kentzen, hor zegoen Lenaire ureta, ez? Bai, eta Barbara Goenaga. Ze handia. Lenaire ureta. Apuzu maia beste behin. Final. Baina, bueno, hortxerako dugu. Eta, gero, nire zerrenda horretan, badago telesail bat ez dudana inoiz ikusi, bueno, agian hola, baina gustatzen zitzaidan bere abesti batengatik. Eta hori da Pilotari telesaila. Ez dut ikusi ez da ere, Nik ere ez. Pilotari. Asko india, Bai. Eta azken aldian gutxi. Oso gutxi. Eta ze publikuntza egitean, bai, ez da? Pilotari telesaia. Hau noiz egin. Pilotari bat, profesional bat zen protagonista edo profesionala bihurtzeko bidean eta hori. Eta droga, eta... Hau jartzen du, historia, hau jartzen du Wikipedian. A ber, esai guzu. Julen Gortari 25 urte inguruko pilotaria da, duela 5 urte Venezuelara joan zen pilota txapelketa batetara, baina itzulerakoan norbaitek droga sartu zion, eta horregatik rodeo espetxean pasatzen ditu 5 urte. Eta bertan El Basko ezagutzen du, kartzelan dagoen beste euskaldun bat, eta lagunak egiten dira. Halako batean, bueno, sin más. Gero, Julen hori bueltatzen da Euskal Herrira, pues, bere saltxak. Baina, kuriosoa da, hemen ateratzen delako droga, Goenkalen ateratzen delako droga, drogak baduela... Zuri, interesatzen zaizu, droga baldin badago, interesatu egiten konturatu berri naiz, orain gauza batez. Daukala pixua narratiban, Hasiberriaken ere aipatu dugu, eta itxaso telesailan dela nahiko gaurkotua ere, orduan... Eta ondarraoak telesailan ere bai. Portuan eta barkoetan eta zer gertatzen den, eta bai, behira, egia da, euskal ekoizpenetan droga erdigunean dagoela. Zerbait esan nahi du. Nik ustez nahiko islada ona dalare bai euskal gizartean gertatzen gozena, Edo gidoietan joko asko ematen duela. Bai, eta, pertsonaien garapenerako eta... Azpitrama errex bada. Azpitrama errexa eskaintzen dizu drogak. Hala ere, Iruñe ez gara zerrenda oso ondo egiten. Tier lista, ari zarazu telesaiak orkesten, baino ez gara tier lista egiten ari, ez ditugu kokatu, ez dugu rankinik egin momentuz, Vale, rankinga, momentuz. Goenkale. Bai. A ber, Eire, zer diozu? Goazen, da, jagaze arte, nire ustez, bai, nahiko altu. Bai. Aldetik behintzat. Goenkale da euskal telesail gorena. Bai. Ez dauka parekorik. Baina egia da, Goenkaleren azpian, goazen eta irabazi arte. Ekoizpen aldetikan, itxuran aldetikan behintzat, urtzetelako nahiko fin da olain da. Eta irabazi arte gehien bat, goazen, baina. Irabazi arte, bai. Goazenen, gora Nerea Arriola, maitan. Gora Nerea Arriola, bai. Vale, gero, Jaun eta Jabe niri asko gustatzen zitzaidan, orduan niko hor kokatuko nuke baita ere, Irek ez du ikusi, baina, hor kokatzen dugu. Jaun eta Jabe eta bi eta bat nik pareko jarriko nituzke. Bai, nik. Lantalde berdinak sortutakoak dira, eta estiloan ere bantzekotasun ugari, beraz, hortxe pareko. Nik egia da, eskamak entzan ez dudala ikusu, eta orduan ez dakit non kokatu, gure rankinean. Nik oso behian jarriko, ez da? Baina ez da oso goian ere erdian. Hori da, erdialdean, bai. Bai. Gero, ez dugu aipatu, baina, klaro, eske, non kokatzen dituzuz zerrendan, ze euskaraz sortu diren telesail asko dira, como gai edo momentu zehatz bateikoak, ez? Adibidez, altsasu, iesaldia, alardea, ez? Gai baten inguruan, kao, dira, denboraldi batekoak edo oso atal gutxikoak, nola zelkatzen ditugu, ze adibidez, niri alardea asko gustatu zitzaidan. Osa, nola... Produkzioaretik hande bai
oso lanketa handia uretzet. Bai, eduki genuen hor 2020-2021 bueltan izan ziren horiek. Alardea altxasu ondarrauak izugarri disfrutatu nuen, nik ere tier listean nahiko goian jarriko nuke, baina egon ziren hor urte batzuk, esango nuke, telesail oso duinak zirela. Bai, zalantzi gabe. Izango genituela euskarazko fikzio gehiago, ez bakarrik aurrei edo kakotxen artean nerabei zuzenduta. Ze horretan ere adibidez, nik uste dut irabazi artek niretzat hobetu duen horretan izan da, benetan fokatzea gazteetan, ez aurrei zuzendutako nerabendako telesail bat. Hori guain hasi daiten ez da, adibidez, oengo, igual spoiler bada ikusistu nantzat, oengo temporada hau eta eguena berria, baina adibidez hor batek esateu, etzait hilerokoa geisten. Eta goko badakibu horrek zen nahi esan, baina adibidez, igual 5 urteko ume bat ikusten edanak ez dakit horrek zen nahi esan. Eta, hor salto batzuk ari daiten bai, nik usteet arrakala hori pixkat, hor zailkapen desberdin bat, eta jende desberdina, eta publiko desberdin bat entzate diala iten. Eta berdala olako zozere bai, zalantzai gabe. Eta irabazi arte, txapo, zentzu hortan, lanketa eta edalako egiten umien eduki hortatik beste bat abiakatzeko. Hori da. Así que mendikan mil esker, Bai. Bereziki ematen ari eguten begatrama baten gatik. Total. Nik uste, neske futbolan gertatzean nan isla da oso zea ez dala, ze hor errepresentazio lesbiko gutxi da hola irutzait. Literal. Protagonista ezin da izan pertsonatero bat, futbol femenino azituten egan ontan, nire ustez. Bale, ezagit deitu, etebera deitu barko dugu. Bai, pausoka edo ez dakitzen. Ez nik ere ez dakitzenek ekoizten duen, baina deituko diogu eta esango diogu aldatu protagonista. Edo, ez dakit. Bisexuala. Total. Bisexuala, bitu hori edo bizizta asko ipatzen. Irazerten. Bueno, bai. Naia Sillerore... Hori da, nora izan leike, bai. Pertsonaia, bai, eta erakusten da nola liatzen den pertsona ezberdinekin. Agian ez da aipatzen literal bisexualitate hitza, baina... Baina bai, hola erakustiko bintzat. Bale, hemendik pausoka... Mesedez. Behar dugu LGTB komunitatearen errepresentazio handigoa irabazi arte telesailan. Orokorrean, telesail guztietan, baina bereziki, telesail honetan jorratzen duen gaia kontuan hartuta. Guztiz. Agurtu egin behar zaitugu. Venga. Baina honek jakin nahi dut, ez dugu minutuko isilunea egingo, ze? Peik, esan digu, hori irratian egitea oso arriskutsua dela eta alarma guztiak pizten direla, baina honek jakin nahi dut, zergatik egin nahi zenuen minutuko isilunea? A ber, kontua da, nik ez. Baizik, nik ez nuen nahi, gainera oso gaizki pasatzen ditut horrelakoetan, bereziki niri tokatu zaidanean partido batean, partidoa aurretik egin behar izatea, zeni isiluneak gaizki eramaten ditut. Kontua da, Bulgariako lehenengo mailako partido batean, klub batek minutuko isilunea egin zuela, bere jokalari ohi bat hil zelakoan. Ados. Bale, Zelakoan! Ai, Eta ez zen hil. Gai honi beste batean helduko diogu, ze segundo gutxi falta dira 12etarako eta hemen mamia dago. Eskerrik asko Arkakuso, musu bat hemendik urrenera arte. Aio, musu handi bat Iruñetik. Eta Ire, zurire musu bat, noiz edukiko zaitugu bueltan? Kaldera ona? Jakingo ez, Vale. Naiz horruti biliko. Vale, perfecto. Bueno, ni hementxe izango naiz bihar, egunero bezala, naiz irratian, bigarren kafean goizeko 10:05, ostirala da, bihar, beraz oian Amaritorena izango dugu hemen gurekin, eta hainbat kontu ditugu zuekin elkarbanatzeko, baina esan bezala orain, informazioaren unea iritsi da. Gu, bagoaz, musu bat!
Keep calm and bigarren kafea.